Kaixo, jarduera horren bidez, bilaketai buruz itzengo zaizue. Hortarako erabiliko iteu, ohiko bilatzaileek, sarrendazkeun bilatzaileek. Gure kasuntan, jarduera honetan, hiru erabiliko iteu. Alde batetiken Google-eko bilatzailea, beste alde batetiken Bing, eta azkenik Yahoo-koa. Kontu izan da, bilaketa berdinekin, bilatzaile desberdinek, emaitza desberdinek emango izkiguela. Bai, hoi alde batetiken, eta gero saiatuko gara baitare bilaketak formato desberdinetako edukik, bilaketa bidez formatu desberdinetako edukik lortzea. Ze gaurren zeinek ez du irakurri egunkari bat tabletan edo musika bat, musika entzun smartphonean. Bai, orduan saiatuko gara formato desberdinetan informazioa bilatzen. Bueno, az gaitezen, horretarako navigadore bat irekiko dugu eta bertan pestaina baten jarriko dut bilatzaile bat, adibidez Google, beste pestaina baten jarriko dut beste bilatzaile bat, kasu honetan Bing, eta azkenengo pestainan, hirugarrengo pestaina jarriko dut beste bilatzaile bat, Yahoo. Bai? Beraz, demagun, Kirchhoffi buruzko bilaketak burutu nahi ditudala. Kirchhoff jarriko dut bilatzailean, eta emaitza batzuk emango izkit. Bingek, beste bilatzaile honek baita ere, emaitza batzuk luzatuko izkit. Eta beste hainbeste Yahook. Ba, kontutan izan, bilatzaile bakoitzek emaitza desberdinek ematizkitela. Ez daukala izan beharrik berdinek, ez orden berdine, eta ez emaitza estantzekoike. Bai, beraz, importantea da bilatzaile desberdinek erabiltza gure bilaketak egiteako. Adibidez, bat gauz bat oso importantea dena, eta da, azkenengo emaitza berrienak jasotzeko, ba, Googleen adibidez tresnak aukeran klikatu eta garai guztietako honetan, aukera honetan, ba, azken hilabetea jarri izkioz, ba, azken hilabete honetako emaitzak azalduko izkit, bai. Bingen bait ere, hemen badut aukera bat, bai, eta pasadan hilabeteko emaitzak erakusteko zeten maiot, ba, emaitzak emango izkit. Beste hainbeste gertatzea, Yahoo, bai. Emate bali bat azken hilabetea, ba, emaitzek emango izkit. Hau alde batetik ikusita. Bai, demagun, informazio bilatu nahi dela, beste formatu baten, adibidez, irudi formatu erabiliz. Hortako bilatzaile guztiek ekutze aukera bat, hemen ikustezu irudiak izeneko aukera, hau klikatu izkioz, ba, azaltzea izkit, irudik Kirchhoffi buruzko irudik beste inbeste, Bingek hemen dauke aukera hoi, bai, azaltze zait, eta Yahoo ke bai aukerau badu. Baina hemen interesgarri da, adibidez, hainbeste imagen ateratze balima zaizkit, interesgarri da, nik berrabili nahi balima etorrelako imagen bat, lehen imagenoi, irudioi, argazkioi, edo domino publikokoa, edo erabilpen librekoa izatea. Adibidez, hemen bauket jartzea, ba, lizentzialdetiken erabilpen eta edapen libreko irudik soilik, emaitzak soilik ematea. Bai, hori klikatu izkioz, ematizkit irudi libreko idenak erabili ditzazket. Eta hemen badau baitare, mota jartzen ikustezu Yahoo mota guztitako irudik, baina nahiko banuke dibujo lineal gisa kok bakarrik pantailaratzea aukera dauket, eta hemen atatzezki ba, zirkuito guztik Kirchhoffen adibide desberdinek. Bai, Bingen baitare beste lizentzi gisa, nik hemen posible dut libre, erabiltzeko libre eta partekatzeko libre duen argazkik soilik erabiltzea edo bilatzea, bai, eta mota aldetik ba, marrazki linealen emaitza bilatzea, bai, eta hemen beste gertatuko zaigu, bai, nik iruditan kasu honetan, bai, posible da esatea marrazki lineal gisa ateratzea hemen, bai, eta erabilera eskubideko baitare, ba, berrabilgarri dien irudik soilik erabiltzea. Bai, orduan ikustezue, bilatzaile desberdinetan, emaitza desberdinik aterako zizkitela. Beste aukera bada, ba, bideok bilatu nahi izatea. Bai, adibidez, bideok aurkitu nahi bali maitut, ba, hemen ateratzea izkit, ba, bideo pilo bat, ba, gelan erabiltzeko Kirchhoffi buruz. Bai, beste aukera berdin dauke, Bing bilatzaileek, bideo pile bat atrakuzizki, zerrenda bat, eta beste hainbeste gertatuko zait baita ere Yahookin.
Orduan, bilaketak egiteakon, interesgarri da bilaketak formato desberdinetan burutzea.